Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe Luistxo Fernandez prest dugu sustatuko lagunen saioa asteragoaz. Eta badakizu irrati bidez entzungai duzuela saioa, baino Twitch bidez ere ikusgai. Sustatuko kanalean, egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues ondo. Atzo problematxo bat eduki genuen baizuek eta bai guk itxura Bai? ganez, bulegoko konexio arazo bat etzan. Hori da, bai. Internete jauzi zala, baina bueno, pues gaur hemen gaude. Bai, eskerrak, gaurkoan. Bueno, bestela telefonoz edo laren iziteken. Bai, bueno, guri hasieran telefonok ez da, ze interneteko linearekin konektatzen dira, eta bueno, bai, keston, baina bueno, konponduta. Ezin gara bizi, ja, ez? Konexiori gabe. Bai, sua asmatu genuenetik leizezuloetan, ez dakigu ja bizitzen zurik gabe. Bai. Hala da. Bueno, baina gaurkoan bai, zuzeneko konexioa egiteko aukera, eta gaurkoan albiste, bueno, desiente partekatu dituzue sustatu.eusen, horietako batzuk aukeratu ditugu, eta gaurkoan, horietako batzuk kontatuko ditugu. Nondik hasiko gara, Luistxo? Bueno, asteburutik eta, bueno, astean ere ikusi dugun albiste triste bat. Bai. Txoriak hilda agertu dira Euskal Herriko hondartzetan, eta oso txori polit eta bitxiak, lanperna musua, esaten zaie, gazteleraz fraide txikia edo esaten zaie ere bai, Ipar Atlantikoko txori bat, moko handi xamar bat daukana moko koloretsu bat, itxasuko txori bat, eta milaka ale azeldu dira hondartzetan botata. Ekaitzengatik izan da. Hau da, hau fenomeno, txori hauek arrantzalek ezautzen dituzte batez ere, eta, bueno, kostan eta ikusi daitezke tarteka Euskal Herrian, baina ez dute abiarik egiten hemen, eta lur hartu ere ez dute lur hartzen. Gerturatzen dira itxasotik eta hola, baina, eta, bueno, eta ekaitza dagoenean, batzuk hiltzen dira. Itxasoan elikatzen dira, eta hortara ohituta daude, baina, bueno, gertatzen da. Gertatzen dena da, urten, kristun pila, asteburuan, egun batean. Baina atzo ere azaldu omen ziren alde batzuk. Milaka. Eta izan da gainera Kantauri itxasoan, bueno, Frantziako kostan ere bai, eta Espainiako batzuetan ere agertu dira. Lanperna musuak eta, bueno, hori kontatu dugu, baina bide batez kontatu dugu, hau Nils eta Oriana ekaitzen artean gertatu dela, eta gaur, bueno, atzo iluntzetik beste bat daukagu, Pedro, eta Nils, Oriana eta Pedro, tartekatu diran bezala, urte hasieratik daukagu urrenkeran beste ekaitz mordo bat tartekatu dira, borrasken trena deitu diote batzuek. Izugarria izaten nahi da, bata bestearen jarraian. Hori da, oso jarraian eta oso indartsuak. Eta, bueno, aprobetxatu dugu, hau, izendapen hauek nondik datorzen, eta, bueno, urrenkera ortografiko, alfabetiko batean dator, markatu. Nils, Oriana, Pedro, urrengoa Q batekin izango gaztakin hor. Eta hauek erabakitzen dira, bueno, urakanak eta estatu batuetan eta Atlantikoan beste aldean, aspalditik dauzkate izenak, baina Europara ekarri izan hau duela urte batzuk, eta eskualde geografiko desberdinetan. Eta Euskal Herria sartzen da Europa hego-mendebaldean. Eta Europako hego-mendebalde horretan daude Portugal, Espainia, Frantzia, Belgika eta Luxemburgo. Eta estatu hauetako bakoitzak dauka bere meteorologia agentzia. Espainian dago AEMET eta Frantzian dago Meteo France. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan dago Euskalmet, baina Euskalmet ez dago partzuergo honetan ez dago. Baina partzuergo horretakoek erabakitzen dute
denboraldi hasieran zein izen eman. Vale. Zerrenda sortzen da A letrarekin, Z letraino, eta ez dira gastatzen guztiak, ez dira hogeita zortzi ekaitz, ez zaio edozein borrezkaria ematen ere bai, erakundeak erakitzen dute, honek badauka neurri bat, eta abisuak emateko eta komunikaziorako ondo dator, bai dokumentaziorako eta informaziorako izen bat ematea ondo dator, alderdi praktiko ikus dauka, eta orduan, aurrenkera horretan, hoiek tokatu dira, eta Pedro, eta gero besteren bat, eta bueno, horixe da metodoa. Eta honetaz, informatu genuen, orain dela 6 urte, sistema hau ezarri eta gutxira, ekaitzen izen sistema, eta ausartu ginen sustatun pronostiko bat egitera. Eta zan, etzela euskarazko izenik ikusiko hor. Ze Aemet Espainiarrak jartzen duenean izen bat, izen espainola erabakitzen dugu. Pedro. Bai. Da frantzesak dira pizkatola, txusti-flusti gehiago, eta fantasia gehiago. Bai, santuteia aparte, ninfa izenak, eta legenda bretoiak eta lako izenak, eta hola ere jartzen dituzte, baina, bueno, espainolako espainolak dira, eta, ez dugu hemen euskarazko izenik ikusiko, ez dugu ekaitz izenekoa ikusiko hori txiste hona duzateke. Inbarko lukete, baina okertu ginen, aurtengo demoraldian ez, baina aurreko demoraldian, 24-25, orduan, igaz, baina izatez 2024ko irailean lehen bizikoa Aitor izan zen. Ara, bueno. Akin hasitako ekaitz bat izan zen, Aitor. Txistea erantzun digu batek sare sozialetan Aitor menta. Aitor. Izan liteke, bai. Euskainolezko txiste bada, gainera. Eta, bueno, Espainiak eman zion, baina gero hemen ere aizeteak eta hola ontzian, ez zen desastra hondirik gertatu. Bueno, hauek ere txorien dantzan parte eta Euskal Herrian mitzat ez dute eragin handirik izan, baina bai, Espainia egoaldean gehiago eta Portugalen. Baina, bueno, Aitor hau, Europa egomendea baldera zetorrela izan eman zitzaio, baina gero iparraldera zuzendu zen, Ingalaterran egin zituen kalte gehiago eta egualdeak eta hola zituen. Eta orduan, bi gauza hauekin, artikulu bat hor dago sustatun, Lanpernamusuekin ze gertatu dan, eta ekaitzen izenen kontu hau zertan den. Bueno, hortengo denboraldian, zetara gerturatzen ari dira, Maiatzer arte edo izan daiteken. Teknikoki, zikloi hitza erabiltzen da, baina gehiago erabiltzen da, Europako haize ekaitz kontzeptua, eta negua, udazkenetik udaberrira kontutan hartuta, hori ematen zaie. Gero beste esparru batzu daude, Mediterraneko esparrua eta hor dana eta hori delakoak eta hori entzako ere beste izen sistema badago, baina, bueno, eskualdeka dijoalako, eta koordinatzen duena da EUMETNET izeneko hori. Estatuak dira, Euskalmet, independentzia lortu behar da bero. Hau selekzioak bezala da, indeitezki mintzioak, independentziari gabe ez dago benetako selekziorik, nik uste dut. Bai. Bueno, primeran, hoxe, albiste, pixka tristea ere, hau pasatuko diogu ze kolaboratzaile dugu Edorta Unamuno, Urdaibai bizten. Eta agian lantzeko, eta bai, poli. Ikusi dut, beste dokumentatzen horretarako eta Itzegin du, gai honen kontaren gainean dago. Salbatzen ari dira Lanpernamusu batzuk, baina, bueno, beste lagun ornitologo bat ere badut, eta esperantza gutxi, baina hola eritxita ondartza batera berriz egaldatzeko zaila izaten dute.
Bueno, Bueno, ez da espezie bat ere hola dagoenik arriskuan edo. desagertzeko arriskuan, hori esan dezakegu. Oso ondo. Bueno, joku batekin jarraituko dugu, adimen artifiziala. Adimen artifiziala, bueno, Vale. jokua erakutsiko dizuet. Vale, ados. Pantailan erakutsiko dut. Bitxia izango da ere nola iristen zaizkizuen edo nola iristen zareten zuek joku bitxi hauetara, Luistxo? Bueno, pues aktualitatea jarraituz. Eta sare sozialak. Begira, Sare sozial batzuk jarraituz, ikusten dudanean zerbait, Bai. ematen diot atsegin dut, edo gorde, edo lako, eta gero errepasatzen ditut, eta, bueno, gehienak deskarteak dira, baina batzutan, zerbait... Gauza bitxiak agertzen dira. Bai, orduan, partekatuko Bueno, dut. A ber. Apezpiku Espainiarren ezkontza jokoa. Sustatuko titularrean jarri nuen bezala, ezkontza jokoa ez apezpikuen artekoa, baizik eta beste batzuena, baina, bueno, gero jokoaren pantailetan sartu ginean, ingles izen berezi bat du, Level Up, el juego de dos, eta ematen du ezkontzen diranak, bi ume diala. Halako itxura komiki hau... Luistxo galdu dugu, bueltatu da. Etzan ikusten? Bai, pixkat blokauta gehitu zea, baina ja bai, ondo. Bai, ondo. Eta, bueno, ez da joko bat. Bueno, bai, bada joko bat, izen hori jarri diote, baina, bueno, konektatzen zara, eta pantalla batzuk bete-besteen atzean, ez da instalatzen duzun gauza bat, ez ordenagailuan, ez mugikorrean, eta, bueno, txorakeri bada. Webgune bat bezala edo. Bai, hori, eta urratzez urratz, pasatu behar dituzu faseak, bikotea maitatu behar duzu, ez maitatzeak ez du balio. Bueno, errespetua, eta horako zea, azkenean helburua da eskontza. Eta, bueno, sexurik ere ez dago, noski, gero hori gero izango da, pentsatzen dut, takit. Baina, bueno, matrimonio plus izeneko gauza bat daukate Espainiako zeak, eta, bueno, ele bakarra gainera, eta... Bai. Eta hortxe, erakutsi dugu. Albistea, sustatu puntuz. Erakutsiko ditugu gauza, gehiago orain, bueno, adimen artifizialeko slop gauzak eta azken asteetan eta ez ditu asko erakutsi, baina gaur tokatzen da. Bai. Gaur tokatzen da, tresna bat oso modan jarri dalako, Sidance izenekoa, txinatarrek sortu dute, ByteDance enpresak sortu du, eta ByteDance ez dugu ezagutuko akaso, baina da TikTok sortu zuena. Orduan, da potentzia komunikatibo bat munduan. Eta Sidance eta Sidream, eta bueno, bideoak sortzekoa Sidance eta irudiak sortzekoa Sidream. Eta bueno, badabiltza martxan dago, orain dela hilabete batzuk, baina bertsio berriak, bueno, salto bat eman du, ez? Eta bueno, Sidreamekin adibide bat egin dugu, Donald Trump euskal dantzari jantzita bertsolari txapelketan aldamenean lepaluze bat duela. Eta horixe marraztu du publikoa eserita ere oholtza moduko baten, pixkate holtzaren gainean danok ematen du edo... Baina Donald Trump ezagutzeko moduan dago permeran, eta lepaluzea ere hortxe dago, belaunak etolestuta, txapel gorri bat jarri diote, eta zapia lepoan, jaietako zapi bat bezala, eta hortxe. Bueno, baina kontua da bideoak, eta ikustera goaz horietako bat. Brad Pitt eta Tom Cruise burrukan, karri eman da eman. Kalitate oso onekoa. Eurak dira. Pelikula bateko sekuentzia bat izan ziteken, baina pelikula hau nun ondarretan dagoen telatu gain batean
Brad eta Tom burrukan, pelikula hau ez da existitzen. Ez. Eske, Eta, zugarra. eta ikusi ezagun beste bat, bideo bat, bideo musikal bat. 老头子，您来了。昨日像那东流水。 Da rap kantari bat, Kanye West, txineraz kantatzen, bere ahotsa da, eta bideoa ere txinatarra da. Txinan kokatua, bero Grammyari uzten dio, baina beste pertsonaiak ere txinera zaidia, eta bera ere bai, eta... Bueno, agertzen dana bere exa da. Kardashian. Emaztea. Bai, bueno... Jantzi doratu horrekin, bai. Bueno, pues, claro, pertsonaia desberdina bota dituzte, eta... Baina, erlazioa dutenak, esan nahi dut. Bai, orduan, kontua zen mailatara iristen nahi. Beste adibide bat jarri dugu Trumpekin, baina, bueno, ez du erakutsiko, baina, bueno, hau sortu eta zine ekoizleak protesta indute, Paramount, Sony Pictures, Disney, gure irudi eta gure aktoriak ari zarete lapurtzen, klipak sortzeko. Nahi duguna da, guk geuk egin alako pelikulak aktorei pagatu gabe, edo gutxiago pagatuta, edo azken baten akziozko pelikula bat, gaur egunean, ematen egin daiteke, efektu berezietan, desente aurreztuta. Klip horiek agindu bat didali, eta 15 segunduko klip bat minutu batean sortzen du Dance honek. Eta irakurri dut pronostikoa edo etorkizunak zer dakarren, eta da, denbora errealean sortzeko aukera izango dala. Laster, edo pentsa, pelikula bat ikusten ari zara Netflixen, edo sortzen ari zara, eta Tom Cruiseen esena hori ikusten ari borrokan nahi diala, eta orain nahi dut zerutik Superwoman geistea eta borrokara geistea. Eta handikan minutu batera, esenak evoluzionatzen du beste esena horretara. Geisten da Wonder Woman, eta zuk eskatutakoa gerta daiteke pelikulan jarraian. Ostras. Ikusiko dugulakoan nago. Nun baiten irakurri baldin bazu da, lanean daudelako. Gaina eske logikoa da. Denbora errealean, edo demagun, dekalaje batekin egin baiteke, ikusten ari zarenean zerbait, egin dezakezu pertsonaia horiekin, ahotsa eginduz, hauek sortzen dira testua eginduz, prompt edo zea horiek, ez? Orduan, eta, bueno, ahotsa testu bihurtzen da, orduan, ikusten ari zara pelikula bat, eta orain nahi dut, eta, bueno, pornoa ere hola sortuko da, orain biluztu daitezela Tom eta Brad Pitt, eta hasi daitezela txortan. Eta, bueno, ze debek eta ze muga jarriko dira, baina teknologiak hori baimenduko du. Eskaintzen du, eta bai. Tresna hor dago. Eta beste zenbat gauza, edozein pertsonaia hauek ondo dokumentatuta gaude, baina praktikamente danok gaude dokumentatuta, egin gabiltza guzu eta biok Twitchean, eta gure aurpegi egin ere, sortu izango dira olako gauzak, hor mandoetan unai pixkat eskutuago, ez dugu erakusten Twitchetik, baina bera ere auskalo, bere Instagrama harrapatzen badute, bere aurpegia egin ere ingo dira pelikulak, eta bueno, hemen akziozko olakoak egiten, bueno, egartzen duzu, hau pelikula bada, baina beste edozein klip normal
faltsuen estanda ere, izango da bastante. Bai, edo Brad Pitten elkarrizketa bat, adibidez, edo prentsaurreko bat, eta... Ahotsak ere imitatzen dira. Kanye Westek ez dut uste txineraz kantatzen duen, eta hiruzpalau hitz jakingo ditu akaso, baina bla, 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 barriketan jarriko gaituzte, edo zer gauza esaten, ez? Hori dator. Nei ez zait iritsi, baina Instagramen bakizu, Luistxo. Instagramen bideoetan adimen artifizialarekin nahi duzun hizkuntzan jartzen du pertsona hitz egiten. Hau da, adibidez, esan dezakegu, ez? Makillaje bat saltzen nahi dan tutorial bat, ez? Zuk aukeratzen duzu euskara ere, euskara eta pertsona hori bere ahoa ere moitzen da eta euskaraz esplikatzen dizu. Hau da, ondo ulertu dudan. Zuk zeuk grabatu dezakezu, igual euskaraz hasita, ez? Makillatzen zara eta orain begietako marra egingo dut, eta masailetan produktu honekin, eta hori bera, gero, produzitu botoi bat izakatuta, espainolez, frantzesez eta txineraz. Bai, momentuan. Bai. Bueno, pues hori beste batean. Nik egingo dut. Bueno, Luistxo, azkar nahi baldin manzu azkenekoa. Ez, hanbeketa eritxi gara, bueno. Albiste gehiago sustatu.eu. Hori da. Bai, mila esker, Luistxo, eta hurrengora arte. Vale, agur. Aio.